Hortaz, aurtengo txapelketa ontan da, eta bueno, aurtengo txapelketako irabazleak, Maria Laza Hilario eta Garazio Otagi Lazarte, zorionak! Guain pieza jo behar dute, eta mikrofonua aiban eriare. Samina zabazen
Goxo, goxo, jaba. Batzuen ustez ordaintzen dagokien zigorra, maite duten entzat berriz askatasuna izea, baina hori nork ulertarazi, etxean zai bakarrik denari. 574 taupa da, gehiago gure bihotzean, gehiago gure bihotzean, gehiago gure bihotzean. Lurralde ditu gaur Euskal Herria, lurralde ditu gaur Euskal Herria. Euskadik adina bai balitu erdia, Euskadik adina bai balitu erdia. Bat euskaldun ditu gaur Euskal Herria, bat euskaldun ditu gaur Euskal Herria. Ez lirateke gutxi balitu erdia, ez lirateke gutxi balitu erdia. Patrikan ezin egon geldikan atera ara, dantzara, badoaz musikan, nire droga da hau egun edota gau, tristenago nunetan berak alaitzen hau, behar dudan indarraren pozata irriparraren melodia goxo garden zen derrazaren guztila. Bueno, eta honekin amaiera ematen deu, zoriona eskarrik asko parte hartu zuen guztioi, eskarrik asko etorri zaten guztioi, eta hemendik aurrea, Getariko kaletan, bertxou, eta gauian, festeik giroarra untzain anaiaki. Eskarrik asko.